Hala ba. Orduen, atzo hasi ginen, gaiontako azkeneko bi atal garrantzitsunak izan behar direnak, ikasteko eta azterketarako. Eta mikrofonokin oso ondo ez dira zentuten, baina gero hor geratuko da, oso ondo. 8.5 atalan, bagenden lantzen digital, analogiko mundura, informazio trukearen oinarrizko ideiak, eta izan ditzakegun zirkuituak bihurketa horiek egiteko. Oinarrizko ideia zen, sistema digital bat izan da, egiten duela lana zenbaki digitalekin, irudikatu genituen horlaxe. Eta ideia zen, tensio maila batera, hau da, tensio analogiko batera bihurtzea, eta irudikatu genuen horlaxeko bloketxoarekin, digital analogiko konverter, aginduta egon behar dela sistema digitalarekin. Hemen tensio analogiko bat genuen, tensio tarte bat artean, VR min eta VR max, eta balio digital honen arabera, tensio maila ezberdin bat. Balio digital txikiena, danazteroak, VR min. Balio digital handiena, denak batak, VR max. Tarteko balioak, proporzionalki hor egon behar zan. Hau xedaztan ideia, ikusi genuen zirkuito hau, bloke hau egiteko, ezagutzen ditugun osaiak erabilita, aukera bat, R2R bihurgailua, R2R Digital Analogic Converter, eta gaur ikusi behar dugu bigarren bat. Kelvin. Kelvin DAC. 8.5 bigarren atala izango zen, 8.2. Kelvin bihurgailua. Kelvin Digital Analogic bihurgailua. Bihurketa bakoitzan horrexeko bi zirkuitu ikusi behar ditugu. Biak saiatu zaitezte ondo ulertzen, beti galdetzen ditugu nahiko puntu hauetakoak eta. Bihurketa honetan R2R eta Kelvin, eta orain gero hasiko dugun beste bihurketa analogiko digital beste pare bat. Kelvin parkatu. Kelvin DAC. Helburua da. Zirkuito bat sartzen zaizkiola zenbaki digital bat, adibidea egin behar dut, ikusiko du, zenbaki digital bat, eta horren balioaren arabera eman beharko digu tensio tarte baten arteko maila ezberdinak. Hoi da helburua. Ikusi genuen honekin nola egin. Eta esan bezala, digital horren balio horren arabera, maila ezberdinak. Maila ezberdinak tensio tarte batean. Orduen, hau azaltzeko hasi bernaiz, tensio tarte bat zatitzen. Tensio tarte bat zatitzen. Tensio tarte bat adibidez VRF eta 0 artean, 0 voltio artean, hartu behar ditut, zatitu behar ditut balioak, tak. Gero, balio digital horren arabera, nahi dudan aukeratzeko. Hoxe izango zen oinarrizko ideia. Bale? Balio digitalak badakizu finituak direla, ez direla infinituak. Ordene, zatitu behar dut hau, hemen behar ditutan zati horietan. Adibidez, bihurgailu honek hauek izan behar dituzte bit kopurua finkatuta, n bit, izan behar dituzte, 4, 8, 12, 10, adibide hau egin behar ditut 3 bitekin. 3 bitekin. Hemen 3 bit izango genituzke. Eta 3 bit, baldin baditugu, 3 bit horiekin irudikatu ditzakegu 2 berriru 8 zenbaki ezberdin. Bihurtu behar direla 8 maila ezberdin hemen. Orduan hasi behar naiz, tarte hau, VRF max eta VRF min 0 hartuta, 8 maila, 2 BRN, 8 maila ezberdin izan behar ditut, eta zatitu behar dut. Tarte hori, nola, erresistenziekin, tensio zatitzaile bat egin behar dut, 2 BRN erresistentzia erabiliz. 2 BRN, N bitekin, 2 BRN erresistentzia. 3 bitekin, 2 berriru
zortzi resistentzia. Itzegin, estarriarekin ez itzegin. Itzegin aizearekin, mesedez. Resuena. Eskerrik asko. Orduan hasi binez hori, zatutzen. Zortzi resistentzia jarri bat ditu, tiru ditu alako, ja, hasi egitezen. Bat. Bi. Hiru. Igual, txikixo egin behar ditut. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Eta zortzi. Hau da ideia. Eta resistentzia guztien balioak berdinak. R. R. Eta hori badaukat. Orduen badaukat tarte bat, zatitutan maila ezberdinetan. Lehen bizikoa 0, haundien hau izango zen, kalkulatu ditzakegu. Badaukat, nire tartea banatuta. Eta orain behar dut, balio digital baten arabera, horietako bat aukeratzea. Hemen irteeran, horietako bat aukeratzea, bakarrik bat. VD, AC, balio digital baten arabera, 3 bit, 3 hauek, B3, B2, B2, B1, B0 bakatu, B2, B1, B0 arabera, horietako bat aukeratzea eta hemen irteeran ipintzea. Orduen, horietako bat bakarrik aukeratzeko jarri behar ditut hemen etengailuak. Bakarrik nire dudan aizteko etengailuak. Denak irekita, zeren horietako bat bakarrik aktibatu behar da aldiro, eta konektatu behar dugu nodo bakarrontara. Horrelaxe, konektatu behar ditut. Horrelaxe. Hau nodo bakarra, etengailu guztiak irekita, eta bat bakarrik izten denean, balio hori hemen ipini behar dugu. Hoi ditxeritza merda ideia. Nire tensio tartea erresistentziek zatitu, balio finito horiek hartu, biberrene, eta etengailuekin bakarrik bat aukeratu balio honen arabera. Hoxe da, oinarrizko ideia elektronikoa. Gauzatxo bat barkatu. Hau osagai irresistibo bat da. Beraz, isolatu behar dut. Konektatu behar dudan beste zirkuitoetatik isolatu behar dut. Elektronikoki isolatu behar dut. Buffer batekin. Ideia ez da aldatzen, da bakarrik isolatzea. Eta orain egin behar duguna, erabili behar duguna, etengailu horietako bakar bat aktibatzeko honen arabera, hemen erabili behar dut oinarrizko zirkuito digital bat. Funtzio finkoak ikusi genituenean atzo, horietako funtzio bat ziren deskodetzaileak. Hau ez du ikusi behar barrutik nola funtzionatzen den, bloke potolo bat bezala jarriko dizuet. Sarrera digitala, irtera ere bai digitala, deskodetzaile bat, zirkuito digital bat bezala, deskodetzailea. Hone egiten duena da, sarrerako bit kopuru horien arabera, irtera bakar bat aktibatu. Kasu honetan 3 bit ditugunez, izan behar dugu, 1, 2, 8 irtera. 1, 2, 3, 6, 7 eta 8. 8. Deskodetzaile batek. Hemen 000 sartzen bada, B0, B1, B2, B3, B4, B5, B6 eta B7. Irtera bakar bat aktibatzen da. Dispositiboak eta bar kontrolatzeko osagai nahiko arrunta da, deskodetzailea. 7. nahi badegu, bat, eta hori bakarrik aktibatu. Honek berak, irtera bakar bat aktibatzen du, honen arabera. Oinarrizko bloke digital bat. Eta konektatu behar ditugu irtera horiek gure etengailuetara. MOSFETekin egin behar ditugula. Eta hori irudikatu behar dut, igual beste koloretxo batekin gainetik jarri behar dudalako. Honek kontrolatu behar du etengailu hori. Sarrera hori altua jartzen denean, etengailu hori itxi behar delako. Hau izan behar da ideia. Oinarrizko blokeak. Ze balio zehatzak ditugu? Kalkulatu behar ditut, hemen zatitu dudan tensio tarte hau, kalkulatu behar ditutu hemen tensioak. Ia. Hemen azpiko honen tensioa, hemen hau 0 voltiotara dago. Beste lehen da biziko hau, kalkulatu behar dut.
zortzia. Ze tensio daukagu hemen. Hemengo intensitatea da V-ref zati zortzierre, zortzi resistentzia delako, bider R izan behar da tensio hori. V-ref zati zortzierre, bider R. Zortzierre, bider R, pues R horiek joaten dira, bider bat. Hemen ze tensio izan behar dugu. Ja, intensitatea V-ref. VR jarriko dute motxago. VR bider bat. VR zati zortzi R, bider bi R. Bider bi. R eta R joaten dira, bider bi. Tensio da VR zati zortzi, bider bat, bi, iru, iru. Hau VR zati zortzi, hemen jarriko dut. VR zati zortzi, bider lau. Beste hau, VR zati zortzi, bider bost. VR zati zortzi, bider sei, eta VR zati zortzi, bider zazpi. Begiratzazue. Berizmen bat, tarte guztia zati ditugun aukera guztiak, bider 0, bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi. Balio naturalak, digitalak. Eta honen erantzunare jarri behar dizuet, naiz eta hitzekin esan honek egiten duena, horre oharretan erderaz badaukazue honen erantzuna digitalkia azalduta, eta horrela izan behar dugu. Jartzen baldin baditu egia taula bezala, sarrera horiek eta irtera horiek, B2, B1, B0, aukera guztia jartzen baldin baditu hemen, 0, bat, 0, bost, 6, 6 eta zazpi. Eta irtera jartzen baldin baditu hemen egia taula honetan, irterak direlarik de zazpitik de 0-ra, lendabizikoa de zazpi, 6, de bost, de lau, de iru, de bi, de bat, de 0, zortzi irtera horiek. Hitzekin esan dizu dena da hauxe. Sarrera denak 0 bat dira, aktibatzen den irtera bakarra, hori. Bat hori erabiltzen dugu, lehendabiziko etengailu hori isteko, bestenekoak irekita utziz, eta 0 hori hemen izateko. 0-0 bat inpitzen badegu hor, aktibatzen den irtera da urrengoa. Hau bakarrik. Etengailua bisteko bakarrik. 0 bat 0 izango zen urrengoa, bebi, bestenekoak itxita, eta denak ez ditut jarriko, zazpi sartzen dugunean, aktibatzen dena da, hauxe, irtera hau. Hau batera, eta bestineko hauek, 0-ra. Deskodeitzaile baten erantzun tipikoa izango zen, hitzekin esan dizu dena, hor izateko. Eta irtera horiek erabiltzen ditugu, etengailu bakar bat, bestela zirkuitu laburra izan genetzaken. Bueno, zirkuitu laburrak ez, beste zerbait gertatuko zen, hor resistentzia badaude eta... Bai, zirkuitu laburrak gertatuko ziren errestentzien artean. Eta honen arabera, egin behar dudana da, funtzio orokorra jarri hemen ikusi dizuenaren arabera. Bagoitza zati hau zatitzen, eta etengailu horien zenbakiaren arabera, bali hori gabiltza jartzen. Hau da, hemen daukagun tensioa, izan behar da. Hemen daukagun beriztasuna, resoluzio hori, dela VR zati zortzi, kasu honetan orokorra biber N, hemen N iru da, VR zati biber iru, bider, maila horren zenbaki naturala, 0 bat bi iru, eta hori gabiltza irudikatzen horrelaxe. Zenbaki bitar naturalaren balioa hau izango zen. Honen erantzun orokorra. Kasu honetan, zehazki daukagu VR zati biber iru zortzi, bider D. Baina N bit kopuru gehiago baldin baditugu, lau bitekin, 16 resistentzia. Zortzi bitekin, 256. Horrelaxeko biurgailu komerzialak badaude, 256 resistentzia berdinak, ideia honekin. Eta 256 irterako deskodeitzaile bat ere bai. Ondia dirudi, baina, bueno, nahiko estandarrak dira. Hau izango zen, Kelvinen funtzionamendua eta bere formula orokorra. Kasu honetan formula orokorra ez da horren garrantzitsua. Horren simplea da, hobeto dela ulertzea nola funtzionatzen duen. Adibidez, ariketatxo bat. Egin dezagun. Ariketa edo adibide bat. Adibidez, esaten badizuegu... Adibidez.
hiru biteko Kelvin bihurgailu bat. N berdin hiru biteko Kelvin bihurgailu bat daukagu. Digital analogi konberte daukagu. Bere VRF jarri diogu, jarri dugu, ez dakit, 5 edo 8, dudan. 5 voltiota, VRF 5 voltiota. Eta galdera da, bihurgailu honen sarreran baldin badaukagu, B2, B1, B0, baldin badira bat, 0, bat, zen bada irteerako tensio zehatza. Hoxe da galdera bat. Galdera estandar tipiko bat. Orduan, hau galdetuko bagendu, zirkuito hauek ez dituzu ikasi beharko, hauek ematen dira. Edo orokorra, edo hirukoa, edo... Orduan, zer egin dezakegu? Formula buruz ikasi eta formula aplikatu. Hau, eskatu behar dizugu ebazpen osoa egitea. Beraz, formula erabiltzen baduzu egiteko, ez da gaizki, baina ondore ez. Orduan, begira. Hauxe izango genuke, eta aztertu dezagun, hemen daukagu, bat, 0, bat. Honek egin behar duena da, jarri behar du batera, de 5. Hau jarri behar du batera. Hau bat, eta hau ez 0ra. Oso erraxa da, honek egiten duena. Beraz, honek itxi behar du etengailu hau. Hauxe. Itxi behar du etengailu hau. Hemen, ebazpena eginda daukan. Baina, suposatu zegoen hau ez daukagula, eta honi nik egunekena da, hau ese batzi. Tensio hau kalkulatu hau 5 dela. Zen bada, hemen izan behar dugun tensioa. VO. Pues, adar honetan daukagun intensitatea, etengailu hau nahiz da itxita egon, honen impedantzia goratzazua oso handia dela, eta ez dauka eraginik sare honetan. Beraz, tensio izan behar, intensitatea, hemen daukagun intensitatea, VRF zati 8 R, gero jarriko ditut balioak, bider eta intensitate hori bider errestentzia hau, izan behar da balio hori, ja, bat, 2, 3, 4, eta 5. Bider 5 R, da tensio hori, hau da, 5. Zati 8, bider 5. Bider 5. Oita 5 zati 8. Ez? Irukoma, egun da 5. Aholkua esan bezala ondo ulertu zirkuitoa, zeren arikietak lotuta daude funtzionamentuarekin, gauzak ondo ulertzearekin, formularekin baino, Hau aplikatzea baino gehiago eskatu behar dizugu ebazpen osoa egitea. Hau izango zen intensitatea, eta hau azpiko resistentziak. Vale, atzoko AR2R eta hau Kelvin bihurgailua. Hor YouTubeen badituzue ariketatxo batzuk, hauekin relazionatuta, horiek ere ikustazue, bale? Adibidez, ariketa elegante bat badago horre esaten dizugu. Badaukagu relaxiko bihurgailu bat, eta bihurgailu honetan funtzionatzen du ondo, baina etengailu bat beti itxita dago. Osa, bestinekoak funtzionatzen dute normal, eta bat soldatu eginda eta geratu da itxita. Demagun hau dela itxita dagona. Hemen sartzen baldin badegu 5, itxiko zan hau, funtzionalitatea garitik, eta hau dago itxita. Eta galtu dezakegu, ze tensio daukagu hemen. Hau ez dago funtzionatzen ondo, baina ulertzen badegu nola funtzionatzen duen, pues ikusi dezakegu, ja. Hemen 5 voltio, hemen 3 resistentzia horiek serien, gero, nodo hau, bi hauek itxita daudenez, nodo berdinan bihurtzen dira. Beraz, hauek desagertzen dira, eta geratzen da, 1, 2, 3, 4, 5 erresistentzia daude horra adarran. Orduan, intensitatea da 5 zati 5 R, eta tensio hau izango zen, intensitate hori bider bi.
Bueno, hor baukazu ariketak eta adibideak, Horrekin nahi nizuen erakustea garrantzitsua dela ondo ulertzea. Formulak erabiltzea baino. Orduen, hemen txegabiltza. Digitalerik analogikora gauzak bihurtzen, ikusi ditugu bi zirkuito elegante, bihurketa hau egiteko, baina, oraindik, hemen daukagun seinalea, hemen sartzen baldin baditugu zenbaki ezberdinak ikusi zenuten, denboran VDAC irudikatzen baldin badugu izan behar dugu horrelaxeko seinaleak. Hola, agibidez horrexe, ez dakit. Horrelaxeko seinaleak ditugu ikusi zenuten. Eta gu, jode hau, seinale hau analogikoa da, baina pixkat zakarra da ez. Orduan, txukundu dezagun pixkatxo bat gaixo, mundu analogikora bildu horretik, txukundu dezagun seinale hau, egin dezaiogun gauza pare bat, hobetzeko, VA bihurtu aurretik, bale? Hemen VA baldin badukagu, mundu analogiko, tensio analogiko jarrai polita bat bihurtu aurretik, egin ditzagun gauzatxo pare bat, izan behar direla urrengo ataleko bloketxoak. 8-5-3, berrera ikitze filtroa eta tarte doikuntza. Mendik ezabatuko dut. 8-5-3. Egin dezagun zerbait, txukundu dezagun seinale hau. Berrera ikitze filtro de reconstrucción. Berrera ikitze filtro bat. Filtroa. Eta azkeneko bloketxo bat ere bai, hemen izenburuaren zat beste tokitxo bat utzi behar dut. Lehen da biziko hau izan behar da. Hemen ditxe badauka VDAC. Holaxeko seinale karratua. Eta zer egin dezakegu, seinale honetan, zer egin dezakegu, aldaketa azkar hauek desagertzeko. Ikusten ze, eskailera horiek aldaketa oso azkarrak dira, tak aldatzen dira, azkarrak. Eta seinalea, motelago. Zer egin dezakegu, gustatzen dizaizkigun aldaketa azkar horiek kentzeko eta uzteko poliki-poliki aldatzen den seinale hori. Pues hemen jarri behar dugu, pasabide baxuko filtro bat. Uzten duela pasatzen. Seinale motelak eta azkarrak kentzen ditu. Orduen, biderketa honetan, honen ondoren, behar izan behar dugu eskailera horiek kentzeko hemen pasabide baxuko filtro bat. Low pass filter, edo pasabide baxuko filtro bat. Hau, ideia orokor bezala utzi behar dugu, ez du diseinatu behar ez. Orokorrean irizpide bezala, pasabide baxuko filtro honen bere bakidura frekuentzia, hartzen da, gutxi gora bera, 10 aldiz, seinale motelaren abiadura maksimoa. Filtroaren edatalen daukazte hori zer zan, gutxi gora bera, hitzegin, aizearekin. Airak dira frekuentzia horrela hartzen da, eta hemendik izan behar dugu, seinale hori, asko ze politagoa, aldaketa azkar horiek desagertzen dira, eta daukagu seinale analogiko elegante bat. VR, hemen VR, hemen VDAC, hemen VR, eta hemen VA, eta oraindik gure eskematxo honetan, hau teorikoko galdetu dezakegu azterketan, zein da digital analogiko bihurketa prozesu baten oinarrizko blokeak eta garrantzitsuenak. Hau egiten duela, gero horrelaxeko filtro bat txukuntzeko, eta azkeneko bat ikusi behar dugu orain. Dala, hoxe, begira. Hau, zirkuito hauek horrelaxe funtzionatzen dute, baina komerzialak hartu ditzakegu. Eta komerzialak direnean, egiten duten lana tarte hauek dira, estandarrak. 0,5 voltio, 0,10, 0,8, -5 post, tarte zehatzak. Eta igual, gure aplikazioan, presioaren aplikazioan proiektuan,
10-10 edo 12-12, zabiltzate edo 7,5-7,5. Hau da, gure aplikazio zehatzan analogikoki tarteak ezberdina dira. Hau da, hemen oraindik VR-ren tensio tartea, hau xezan, VR max eta VR min. 0,5 adibidez, VR max, demagun dela hau 0, eta hau 5 voltio, adibidez, edo 0,8, demagun 0,8 tarte hori ere estandarra da. Eta suposatu dezagun gure aplikazioan behar dugula tarte handiago bat. Hemen tartea da askotza handiagoa, -10, -10 voltio, 10 voltio artekoa. Hau zen gozan VA max, eta VA min. Orduan gure tensio tarte hau, produktu komerzial honek eman diguna, dainko bagendu -10 bihurtzea, behar dugu amplifikatzea, ikusten duzuen bezala, ez? Amplifikatzea eta bakarrik amplifikatzea, 0,8 bihurtzea ere bai, tarte simetriko honetan, -10, enbe beharko genukena da, nik egingo nukena da. Lehen da bizi, tarte hau, jeitxiko nuke hau onutza, lau minus laura, dakizuen bezala, hartuko nuke VR, eta jaitxiko nuke lau voltio, VR minus lau egingo nioke, eta gero, behin jaitxita, amplifikatuko nuke. Zenbat amplifikatuko nuke? Pues 8 voltioko tartea amplifikatu beharko dugu 20-ra. Osa, gero, amplifikatzen badugu, dakizuen bezala. 20 hori 8an bihurtzeko, irabazpen hau jartzen baldin badigu 20 zati 8, 1,25, ez? Dago zure? 1,01. Hemen txeia, badaukagu tensio analogikoa tarte horretan. Orduan, ideia hau nahiko simplea dela, oza, tarte doikuntza bat dala, hau ere, sartu behar dugu bihurketa honen prozesuan. Tarte doikuntza. Tartea ajustatzea edo proiektuarekin zabiltzaten bezala gauzak mugitzen eta aritmetikoki gauzak egiten. Komerzialki ematen digun tarte hau, behar dugun tartera bihurtzea. Eta hori hemen txegingo genuke, honen ondoren. Orain txere dakizuenarekin, hau simpleago ere egin genezake. Hartzen baldin badegu VR eta jartzen badegu, erabiltzen badegu kentzailea referentzia lau. VR-ken lau egiteko, eta honi berari jartzen baldin badigu irebazpen hori, ez dugu behar bigarren bloke bat, bigarren operazional bat. Beraz hemen ere, edo aukera hau, edo hau, erabilitzakegu, tarte honetan, adibide honetan adibidez. Horein bai, venga, bihurketa honen gauza guztiak ikusi ditugu. Garrantzitsua argi izatea, bihurketa honen oinarrizko blokeak, eta bakoitzak egiten duena, zeren galdetu dezakegu. Zer behar da? Bihurgailu bat, gero, seinale hori berrerekitzea behar dugu, eta tarte doikuntza bat gure aplikazioaren arabera. Eta hau ariketak egingo ditugu. Bole? 8-5 ikusita. 8-6, bestaldeko bidea, ja. Hau, listo. Atzo hau, gaur hau ere bai. Hasi gaitezen honekin. Hasi gaitezen oinarrizko ideiarekin, bloketxoak jartzen, joango gea denborakin bloke guztia jartzen, eta gero ikusi behar ditugun bi zirkuito, bihurketa hori egiteko hiesek izango ziren. Hemen ikusi ditugun bezala bi. Vale, 8-6, analogiko digital. Informazio trukea jarri dut izenburua.
Orain, analogikotik, analogiko. Digital, informazio trukea. Intercambio de información. Vale. Hau ezabatu dezaket. Analogiko digital. Pues kontrako bidea behar dugu. Baukagu aplikazio analogiko bat, gure presioarena, temperaturarena, eta digitalizatzea beharko genuke, ja. Tensio seinale bat argiagatu behar zaigu, bere abiadurarekin, bere tartearekin eta bar. Eta behar izan behar dugu, zuek nahi baduzte, oraindik ez, bueno, bai, marraztu zer, gero bloketxoa jarriko ditut hemen, Behar izan behar dugu, hemen berriz, digitalera pasatu. Hau tarte batean nahi behar behar zaigu. Eta nahi dugu. Tensioa baldin bada azpiko tarte hori, pues 0000 izatea. Baldin badago goian, denak batak. Eta tarteko balioa digitalera. Osa, behar dugu, zepaki digital batera bihurtzea, demagun lau bit ditugula, sartzeko gure sistema digitalera. Kontrako prozesua. Sarrera analogiko bakarra, eta digitalki pues, behar ditugun bit kopuruak hemen. Zenbaki digital bezala, bere balio bitarrarekin horrela xeugina errituta, N bitekin, kasu honetan lau, N bit, eta bihurketa hau, tensio maila bat, bit horietan, bit digital horietan, horrela xe jarri behar dugu, bihurgailu hau, bestaren antzera, baina kontrako norabidearekin, analogiko, digital, converter. Bloke komerzialak aurkitu ditzakegu, eta hauek ere oso garrantzitsua izan behar da, onartu behar duten tensio tartea. Tartea definitu beharko diogu. Tarte, tensio tarte, bajuena ailegatzen baldin bada, hemen 000 jarri behar dizuet, eta 5 volti edo gaien ailegatzen bada, bat. Osea, tarte hori, lan egiteko tarte hori oso garrantzitsua da, eta irudikatu behar dugu horrela. VR min, eta VR max. 0 bost, 0 zortzi, 0 amar, 0 amabi, minus bost, minus 2,5, komerzialki dituzene aukera horiek hortxe dituzue. Orduan hemen ikusten duzu behar izan behar dugun lehendabiziko gauza, gure aplikaziotatik egiten duela lan adibidez, amar, minus amar, nahi badegu digitalizatu, minus amar, amar tarte hori bihurtu beharko dugu txikiago 0 eta 5 horretan, ondo digitalizatzeko. Orduan hemen behar izan behar dugu lehendabiziko blokea, gauzak ondo egiteko, tarte doikuntza bat. Analogikoki, txikitu, eta mogitu, bale, lehendabiziko bloke hau, tarte doikuntza, berriz. VA, oraindik hemen VA bezala, bituko bazio jarrikoa. Eta, bihurketan honen ideia zein da? A ber, demagun hemen daukagula tensio bat, 0 eta 5 artean. Hemen 0 voltio baldin badaude, nik hemen edut 0,000. Hemen 5 voltio baldin badaude, bat. 2,5 voltio baldin badaude, erdiko balioa, dala? 0,000. Zortzi. Osa, balio erdia digitalean da 0,0. Hoxe behar dugu. Orden, ideia hori irudikatzeko, funtzionalitatearen ideia, funtzionamenduaren ideia, eta ja hemenen behar dute pentsatzea, nola jarri gauzak, funtzionamenduaren ideia, ideia. Da, hauxe. Honuntza, seinale analogiko bat ailegatu behar da. Seinale jarrai analogiko bat. Hori xe irudikatu behar dut. Eta ja, doitu dugu tarte honetan. Orduen, hoxe irudikatu behar dut. Aber, Marko, aztu gabe gauzak. Uix.
denboran, tensioa, demagon ditu dugula 0 eta 5 artean, edo eta, bai. Hemen VR min, VR dela 0, adibidez, ez dakit, 0, hemen VR max, Horren sinale analogikoa, izan daiteke, 8 igual da. Tarte honetan egon bara, 0 eta tarte honetan. Horre egon behar da, mugitzen, pin, pan, pan, pan. Presioa, temperatura, hor aldatzen. Hoixe daukagu hemen, seinale jarrai bat, infinito punturekin, behar dugula bihurtzea, 0 eta batetan. Infinito punto ditugu hor. Bale, egin dezagun adibidea, demagun, 3 bit ditugula. Adibide honetan, 3 bit. Bihurgailu honek bihurtzen ditu. Balio analogiko hauek, 3 biteta. 0-0-0-tik, bat-bat-batera. Orduan, lehen da biziko gauza erresina izan behar da. 3 bit izan da, 3 bit izan da, zenbat aukera ditugu. Bi berriru, 8 kombinazio, 8 maila ezberdin nire tartean. Orduan, 8 puntu horiek irudikatu behar ditut hemen ja. Zer, honek hortan bihurtu behar ditu. 8 ditugunez, erdia, horra zatitu behar du tarte hori, bihurgailu honek. Eta 0 voltio elegatzen direnean, bihurtu behar dit 0-0-0an. Piskat gaixo elegatzen bada, honen gertu baldin badago, 0-0 bat. Bigarrena, 0-bat-0. 0-bat-bat, bat-0-0. Erdiko balioa, lau. Zortzitik, lau. Usten duzu, urrengoa baust, 6, eta 7. Balio horiek bakarrik izan behar ditut. Gauza, seinale honek infinito puntu dituela. Bai, pues gauzak borobildu beharko ditugu, eta gauza infinito horiek finitoan bihurtu. Bai, ardatz honetan, Infinito gauza horiek ezin ditugu digitalki gorde. Orden, bi gauza garrantzitsu egin behar ditugu. Lehen da bizti hartu behar ditugu, punto finito batzuk denboran. Ez infinito puntu horiek bakarrik. Hartu behar dugu, adibidez, hasierako puntu hau, hori bakarrik. Ez dut hartu behar den. Gero, hartu behar dut, hau. Gero, hartu behar dut, horrelaxe, denboran, punto finito batzuk hartu behar ditut. Hartu behar dut, hau, eta horrelaxe, puntu finitoak. Eta nik usten dut seinalearen forma puntuak jarraitzen diotela. Hau matematikoki demostratu daiteke, naiz eta punto pixka batzuk hartu, informazioa ez dela galtzen. Puntu hori bakarrik hartu behar ditugu. Tak, tak, tak. Orduan horritzen behar dugu etengailu bat, tensio hartzeko, eta jode, tensio analogiko hori bihurtzeko digitalean denboratxo bat behar izan behar du denez, balio hori, tensio balio hau mantendu behar dut denboratxo hau, hementxe, mantendu behar dut ratotxo bat, pues maila hori bihurtzeko denbora izateko. Hau ere bai mantendu behar dut, hau ere bai, hartu eta mantendu. Lehen da biziko urratxa, punto finito hartu eta hortxe pixkatxo bat mantendu, bihurketa egiteko denbora izateko. Horintxe, ideia honekin jarri horretik ikusi dezagun nola egin dezakegun horixe. Nola hartu dezakegu tensio balio bat eta mantendu. Pues begira, zoom pixka bat egin behar dut. Eta egin behar dudana da, kondensadore bat kargatu behar. Hartu behar kondensadore bat. Seinale hau baldin bada VA, bai, dituko diot VA, nahiz eta hemen izan, VA. Eta hemen daukat VA. Hemen daukat VA. Hemen kondensadore bat. Hemen VA dika seinale hori.
Eta hori egin behar dut hauxe. Itxoinez, marraztu zuek. Kondensadore bat erresistentzia gabe. Eta VA hemen. Eta momentu honetan, denboraren momentu honetan, etengailu hau tak itxi behar dut. Oso azkar, tak. Oso azkar itxi behar dut. Hemen, erresistentziarik ez dagoenez, momentuan kondensadore hori kargatu behar da baliontara. Hau egiten badut, tak. Balio hau, hemen txizan behar dugu. Eta etengailua mugitu dugunez, balio hori hor bertan geratu behar da, finkatuta. Kondensadore bat ere bili behar dut bakarrik, horixe funtzionalitatea hori egiteko. Etengailu batekin, klaro. Bale, hemen gauzak isolatzeko, kondensadore hori deskargatzeko, gero gauza gehiago konektatzen baditugu, isolatu behar dut. Isolatu behar dut. Eta, hemen ere bai, VA hau, etengailu honekin konektatzen horretik ere bai, isolatu behar dut. Bale, bazpare. Hemen ere, isolatu behar dut. VA, isolatu behar dut ideia hontatik. VA daukagu hemen, eta behar dugu etengailu hori kontrolatzea. Bira, denbora honetan, etengailu berriz izten bada, klak, hemen, tak, kargatu behar da tensio hortara, eta mantendu behar da. Hau da, punto bat hartzea nahi dudanean, tensio puntu bat hartzea nahi dudanean, tak egin, eta listo. Isolatuta dago, kondensadorearen tensioa, hemen txitzan behar dugu. Balio hauei deitu behar diegu hold. Hold ingelesez da eutxita dagoena edo finkatuta dagoena, ez? Finkatuta dagoen balio bat. VH, V hold. Eta VH beste balio batekin, orduan hemen VH izango genuke eta hemen VH. Eta etengailu hau kontrolatu behar dut, pues nire sistemaren erlojuko edo seinale periodiko batekin, tak, muestratzeko seinalea. M seinale batekin, eta pulso positiboekin beharrean kontrolatu behar dut pulso negatiboekin, arrazia ez dakit zergatik, baina M pulso negatiboa sartu behar dizkiot. Izango zirela horrelexe. M denean altua, M igual marraztuko dut hemen, denboran M seinalea, M denean altua, hau irekita dago, pulso negatibo bat sartzen duenean hemen txiki bat, tak. Honek bihurtzen du batean eta isten da, tak, eta egiten dugu hau, urrengo denbora arte, seinale periodiko bat, oso arraxak direla horrelaxeko seinaleak sortzea eta bat, eta lortu dezakegu eskailera moduko erantzun hau bihurketa egiteko denbora izateko. Honi esaten zaio muestreatzea, laginketa euskeraz. Laginketa euskeraz egin behar dugula M seinale honekin. M seinalea izango zen horrelaxe. Pulso negatibo bat, pulso negatibo txiki bat, denak marraztuko ditut, bale? Dena txukun geratzeko. Seinale honekin, zirkuito hontara sartuta, hauxe lortu dugu. Eta orduen bihurketa honetan behar hau daukagunez, hau ere blokean sartu behar dizuet. Bloke batean sartu behar dizuet. Hau bloke batean sartu behar dizuet. Bihurketa egin aurretik. Tartea doitu dugu, behar dugu seinalea muestreatzea eta mantentzea, bloke horrekin, eta orduen hemen behar dugu. Bloke hori. M seinalea hemendik sartzen zaio, sistema digitalak aginduta. Hartzeko seinalean nahi ditugun puntutan. Izena, laginketa eta txikipena, euskeraz. Muestreo y retención, erderaz. Ingelesez eleganteago, track and hold. Track and hold. Horrela dituko diot, bale? Azterketan ere jartzen badizu eta bloke hau track and hold izango da. Track and hold. Hemen VH daukagu, finkatuta.
VH izango zen, hau, karratu hau. Track and hold. Eta hemen egiten ari garena da muestreatzea seinalea, lagintzea, muestreatzea. Ingelesez ez dakit. Laginketa. Honi laginketa esan dugu. Igual laginketa jarriko dut hemen, Muestreo, muestrear, beraz, ez dakit, ari zuzentzea. Horixe da oraindik honi ailegatzen zaiona, oraindik ez gara hasi bihurtzen. Egin duguna da, tak hartu eta mantendu ratotxo bat. Honi ailegatu behar zaio, balio hau, VH, eta honek egin behar duena bakizu zer dan. Adibidez. Puntu hau ailegatzen bat zaio, honek eman dezake bakarrik, balio horiek. Puntu hau ailegatzen bat zaio, zer uste duzu eman behar duela honek? 0-0 edo 0-1. Gertuena, ez? Hauxe. 0-0. Osa, boro bildu egin beharko dugu. Hemen errore bat egiten ari gea. Seinale hartzearakoan tensio bat, hau oraindik zehatza da. Baina oraintxe boro biltzen ari gea balio gertuenera. Hau, zein eman behar digu? Gertuena hauxe oraindik. Forma hori galdu dugu. Hau ere bai. Eta igual hemen, ia. Ui, Dios. Gutxi gora bera ikusten da, ez? Eta hau. Venga, guazen. Beste hau, demagun borobitzen degula, ez importa, hemen. Goian dago oraindik. Hemen hau. Begiratazu, forma hau galdu dugu. Atera zaigutenak puntu berdina. Baina hau neurtu dezakegu, ikusiko duzu ez errorea egiten ari garen. Puntu hau ja, hemen dago, gertuena hau izango zen. Hori eman behar du. Hau, demagun hau dela. Hau azpikoa. Hau, goikoa. Hau azpikoa. Hau borobiltzen duguntara. Ikustazue. Bueno, gure seinalearen forma badauka. Informazio pixkatxo bat galdu dugu. Baina esan bezala hori neurtu dezakegu eta egin dezakegu txikiago. Nola? Pues hau azkarrago eginez, hemen bin gehiago erabiliz. Baina laginketa egindu ondoren, honek egin behar duen bigarren urratsa, dala, borobiltzea, hurbilketa hau, borobildu, edota hurbilketa bat, honi izaten zaio diskretizazioa. Eta orduen, sistema honen irteeran izan behar dugun informazio digitala da hoxe. Puntu honen bere balio digitala 0-0-0. Honen ere bai. 0-0, 0-0, 0-0. Denak puntu berdinak geratu zegulako. Kagoen, aletxe, beha, bueno, hau ja 0-1. Hemen 1-0. Hemen 1-1. Epa, hau. Hau gaizki jarri dut, hau ez dago. 1-1. 1-1 eta 1-0. Seinale analogiko hori infinito puntukin hartzen baldin baditugu, balio zehatzoiek eta borobiltzen baldin baditugu, digitalki horrela izango zen. Gutxi gora bera. Hemen errora handia gabiltza ikusten. Baina, hau, oso azkar egiten badugu, elektronikan oso horrela dela gozak azkar egitea, honekin konparatuta, oso informazio gutxi galdu behar dugu. Borobiltzerakoan, bit gehiago erabiltzen baldin baditugu, asko ze errore gutxiago egin ditzakegu. Kalkulatu dezagun, diskretizazio errorea. Eta atxeden egiten dugu, Errorea. Ia. Hemen bereizmena edo eta resoluzioa, izango da lau, tarte hau. Gure tartea, zati biber N ez, VR, zati biber N.
Bale, hau zatiz tarte osoa, hoi portzentaian kalkulatzen baldin badegu, beriztasun hau, portzentaian kalkulatzen badegu, izango zen, hau zati tarte guztia, bidereun. Orduan, hau zati VR bidereun, izango zen, VR zati biene, zati VR geratzen da bat zati biene, bidereun. Hau izango zen errorea. Eta begira zezen baki ateratzen diren, hemen horren handia ikusten duzuen errorea, zortzi bitekin, QE ateratzen da euneko 0,4. Euneko 0,4. Oia, nahiko zenbaki txikia, ez? Non dago? Bai. Euneko 0,4. Seinale baten errori hori egin dezakegu. Horren fabrikazio tolerantziak eta tresnen tolerantziak direla eta oso txikia dirudi. Eta oso bit gutxirekin, 8 oso bit gutxi dira. Erabiltzen banditu 10, hau kalkulatzen baduzu, hau ateratzen da 0,1, euneko 0,1, baino gutxiago. Bai. Eta horrendik 10 bit ez dira, horren beste. Estandarrago diren 12 erabiltzen baldin behar ditugu, borobilketa errori hori, eta azkeneko praktikan ikusiko duzu. Praktika bat egin behar duzu horre jolasten bit kopuruekin eta bar, eta ikusiko duzu sarrerako seinalea eta irterakoa digitalizatuta, ez duzu ikusi behar oziloskopioan ezberdintasunik. Errorea da 0,12 bit erabilita, estandarrak. Oso errore txikia, naiz hemen horren handia ikusi, bale? Diskretizazio errorea. Behin muestreatuta borobilketa prozesu hori behar dugunean, egiten dugun errorea izango zen. Haure teoria galdera izan daiteke, hau marraztu beharko genuke eta atxedentxo bat egingo dugu. Bai.